Ze kapela elegantia. Esan die magikoa dala. Bai, buruan jarri eta dantzen jartzen zehala. A ber. Ni nahiz hasi dantzan, a ber. Bueno, berriro probatuko dugu. A ber, eskua moituko dut, a ber. Azte nahizen dantzan. Burua kapelan jarri. Eskua moitzen. Eskua bai, baino, gerrilla ez. Katxisla, mar. Igual botoien bateukiko honek emendikan. Joseba, ez da horren arazue. Ez? Ez. Nola iten dekik? Ai, aman, hauzi, dotore, Julen. Igual magikoa aiz. Eta ez, kapela dotore bai, baina magia idakak, barruan, Aldesan. Ai, ama. Bueno, earra zaio datorren alagunak, earra. Bueno, hola jarrikuta. Diepa. Bueno, Julen, ze kapela dotoriak, Ez dakit magikoa eu aiz, baina kapelak ze bereziak dian, ez da? Bai, bakotxa bakarra da, Pertsona bakotxantzako Bakarra txapel da, bakarra ez izan. daude bi berdin. Ez dauz bi berdinek. Pertsona bi berdin ez dauzen moduen, txapel bi berdin bezdauz. Ona. Orduan bakoitzantzako bere txapela. Eta ik diseinatzeio buru belarri behantzako. Ze dotoriak, egia esan, ze berezia, hauze, ze ne ikusia zuhiltzaile bezala, o nolatan ekarri txapela hau? Apurtxu beti itxosotik etorriko txapel bat izango Vale, ondo, kresala asko jasota eta eguzki asko jasota, Vale, oso polita. Ba, behitu launa, ze kapela dotoriak iteitun Julenek, kuak jatzen, nola esan dut, aber ondo esateten, Kuak jatz. Kuak jatzen izen peian, eta danak buru belarri, pertsona bakoitzantzako inda, eta hemen Euskal Herrian bertan guain gaina, ez da? Bai, berangon dakote tailerra. Ona, bueno, eta dantzare bai, ze floudakak, ze gorputz ezkera, ze gauza ona. Bai, niretzako dantzie oso berezize da, eta hau dana dantzie eta gero azidea. Osea, dantzatik handator txapelan historia. Bueno, ba guantxe garatuko deu, sukaldatzen deun bitartian. Zemuz moldatzen zea sukaldian? Ondo. Ondo? Bai. Ba, saio aparta, nire dantzaria arranak. Bueno, lagunak eta Julen, garatuko izuet gaurko eltzeek Kanaria raun nola prestatuko duen. Nik uste zuen bezala osagai pia dazkau, eta gero ingo deuna da ere bai pipirra naba lagungarri, bale? Perfecto. Ikusiko zuen ze gauza, gauza mordoba daude, baino erresa da egiteko. Nola ingo deu? Bueno, hemen dakau, txerrian saieskila, txerrian paparran pusketa bat edo irugiarra, freskuan, eta ingo deuna da, lehendabizi, lapikuan markatu. Olio pixkatekin, markatuko deu, kolore pixkat hartzeunean, ungo gea, barazkik botatzen. Botako dugu, esenailua, baratzuria, tipula eta kuia. Bertan, goxatuko ditugu pixkat, eta pixka goxatuta denean, kolore gehiagi hartu gabe, Pixka goxatu, eta ondoren sartuko ditugu batata, patata, kuiatxua, lekak, gero baitare hartogozua, azafrai pixkat ikutu emateko, hori igual hasieran botako dioguta dana. Hola, pixkat aragilea iguelta batzuk ematizko nian, azafraia ikutu pixkat emateko, eta bukatzeko asa botako deure bai. Berta bota dena, eta bertan egosi dena. Holako sinplia. Gio hori, katilu ontzi baten jarri, eta jatekola sopa ehar bat, osagai mordo batekin, eta txitxilloak ebai botako xio bertara. Vale. Eta ego pipirran egingo lagungarri, hemen inbiar deuna da, bi arrautza hauek egosi, vale? Eta gainuntzekoa, ia badaon bezala. Tomatia, piperberdia eta tipulina, gordinikan txikitu, jarri ontzi baten, gero, inbiar deuna da bai, arrautzorren zuringua egosita donian bertara botako deu, eta gorringoakin eta baratzuriakin
majau bat ingo deu, olioa botatzen, pixkat ligatuko deu, eta hori gero ja, barazkitara botako deu, atunare bai, eta hoxe da pipirrena bat, bale? Jode. Erra, ze, lan asko ikuste alde. Jode. Lasai, txapela Txapela baino errezago da. Ez, bakoitza berian. Jode. Bakoitza berian, ale izatea. Bueno, ikusiko zu, lasai jungo gea, presi gabe, eta bitu, hasiko geana da, nik aragia markatzen hasiko naiz bertan, eta zuk adibidez hemendik ateako dituzu. Lau ale, baratzuri janak, zuritu, eta hoire bai, zurituko zuazen aioa, eta pusketetanin, bale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu, eta aldi berean mingaina eman berdio, bale? Gelditu gabe, a tope, oso ondo. Bueno, Julen, atela gaina. Zura bizela, eta gaina ititu kapela, ez da? Jode, daka? Ez? Rimarekin da. Rimarekin da, gana. Ai, ama. Nola izan, zu dantzari ikusi dugu ze gorputza ze ondo moitzezun, baki dantzaria izan zehala, nola indezu dantzari tiran, oendikan zehala, irakasle eta dana, ez da? Bai. Nola indezu salto dantzatikan diseinua? Derremete kapelak diseinatzen hasi? Ba, dantzan hasi nahienetik, beti esetu hostie txapela erundutelako klasitan. Osa, ik beti txapelak indek dantza? Beti hasi nahienetik. Meretxe 20 urte, gazia hasi nahitzen maizu mugure. Osa, emeretzi urte txokin ja maizua zinan, Bai, emeretzi urte gaz egon nahitzen, hemen Euskal Herri zen. Gerniken, Bilbo inguruen, Kastron bebai, maizu mugure. Ze dantza mota, ze erakuste guan? Azikera baten, ez todenokin informazio askorik, da, bueno, esan leike hip-hop unduen egon nahitzela. Bai, bueno, gero urtiekaz da formazioegaz batera ikusi duten igual ez dela esan izen egokizena, ez da esan hip-hop, zeinik eta igual un popurri. Popurri, pizkalanetik anitetzen duten? Bai. Eta hip-hopa zertan, oinarria bezala, o... Bai, azikera baten bai, ze ganera Donostiko maizu betokin joten, oso ona, Sergio Engema. Da, beragaz ezin nahitzen hip-hop, bentako hip-hopan. Puru haiten, ez da? Da, hortik aurrera gero hasi nahitzen, ba, neure estilo... Propilua esango dunuke? Bai. Vale. Entrenaten, topaten apurbet, ba, apurtxubet, neure esentzize okitzeko klasitan, ez da? Apurtxubet, ba, bereziz esateko, edo gentiri izateko erakutsi nor nahien neu. Ze uste dute oso garrantzitsu dela gaur egun pertsona bakotxari erakusti esaten beran benetako bertxinue. Ja, oza, bakoitzak dantzakin bere nortasuna teatzeko, ez da? Bai, ze uste dut itxute gauzela... Egin behar du eskatze izuna, ez da? Bai, niretzako hauri da dantzan itxie. Ez irakatzitzuien zerbait eitzen, azkanin uste dut urrun lotuten dela zeure esentzitzik. Ja, ulertzeit, ja. Ikuteiz dantza ikastea, ikutek, hip-hopa, koreografia bat ikastek, baino ez dek ire gorputzak bota nahi diken igual, ez da? Ez da zure egize, ez da? Ez da zure benetako dantzie. Dorduen, bueno, ba, urtiekaz, jeuzen nahien konture, nire benetako dantzie esala hip-hopa, zeinik eta, bueno, estilo batzuk. Zuk orduan etzen nun esango, Eta izo gustatzen guaingo musikariai bezala, eta joela estilo batekin sartzea gustatzen baizik, eta ire dantza motak, badaka hip-hop ikutuak, ze ikutu gehiago topatuko ditugu dantza hontan. Ez dakik ikuki deia batiteko, Bai, hip-hopa, lockin, izeneku bebai, poppin, house, kontemporaneo bebai. Azkanien musikik eskatu dentzu zer guzu nahi. Nik beti zaten dut, da neure ikasliri be, beti zaten txati ez da, erderaz esangot, Primero la música, luego tú. Azkan uste dut musikirin bidatxola kasu gehi zau, da ez horren beste estilurik, ez da. Ondo dago estiluz jakitxie domineten, bai, momentu bete duten da, itxibizunea purtsu bete estilu alde batera, da benetan sentiten zune transmitidu. Ona. Eta hori nola lortzen dek? Ikadidez guain irakaslea da beste erabatea erakusten diok ikaslei edo ze... Bai, etxati erakusten... Bai, koreografia bat adibidez, ez da? Igual, bitu. Igual pasu batzuk edo golpe batzuk edo ez dakit zerbait igual, bai. Bako, zeinen gauzela, aprobetxateko, beti izaten txati ikaslieri, dantza klase bat, Zukalde klase bat ezela. Bai, menu bat eglaku da, ezta? Dako zu lehenengoko platera, bigarren platera, da postrie. Da mundu guztieko da postrie.
bai, postriz zateko, lehela usan bizu lehenko platera eta bigarren platera. Vale. Dorben koreografizen iretzako da postre bat bezala. Vale. Da, danoko du auri partie, bai, horra helduteko, lehela hau. Ondo janda berdek, eta ire nortasun atea berdek alegila, ez da? Dorduen, bueno, orain irakasten duten formie klasitan, aur dago apurtzu bet zentrata, ez da? Ikaslieri erakustia euren gorputxe zein dan, erramintze modure. Jakitzeko euren gorputxe erabiltzen, entzuten dauen musikiek zentzune eukitzeko. Azkanin zuk igual zu entzungo bardin musikien nik entzuten dut moduen. Ja. Orduan nik ez entzute zan. Bai, batutan letra berdina entzuten dut eta gauza desberdinak atea zaitugu, ez da? Dantxan bardin. Uste dute persona bakotxari irakatsi bidatxola entzuten, gudauena entzun, gudauelez entzun, da gudauelez espresatie. Bai, espadako zuen erramintzeko, bieitzeko. Ze ona. Azkanien dan okitzen du dantxan bardin. Da aurretan hau. Jenti irakasten edo lagunduten. Bere nortasun ateazten da bere gorputza dantzatu arazten, Bai. Ona. Eta klase hauek hemen ematen dituk Euskal Herrian, nuna izan ematen edo? Bitu, orain 3 hile heldu nahi berriro bueltan Barcelonatik ona. Da, ondino nahi hasi... Guen arte Barcelonan bizi izan zea, eta guen txetorri bertzea orduan. Bai. Eta guen hemen ez zea zi klasek ematen orduan. Ondino tallerra egon nahi montaten, da... Vale. Aurrenengoa orduan, ez da? Hau txiki edo... Ez, lau pusketetan hola, zeatik antipu laurenik lau pusketetan ningo, eta hau pixkan markatzen deunean, alde batetik eman di jau, guain beste aldetik emango jau, eta gero dena markatuta dakaunean, barazkiak botako ditugu. Perfecto. Bai. Bueno, orduan gauza gustatu zaitek asko die filosofia, behitu, nik zukaldaritza egin pixat esaten zunakin identifikatu da sentitzen naiz, zeatik jendiak, errezeta honei, eta nik ez dakato, zagai hori nola ingoet. Behitu zen bat osagai hau, zuk hau ez bai osu nahi bota ez, bota, eta hau nahi bai osu bota, hau bota, eta azafraia berren erramua bota nahi bazu, erramua bota. Zuren hortasun, ikustatzen zait, oinarri bat erakustia jendiai, zukaldatzen ikasteko, baina gero bakoitzak bere osagaiakin, bere errezetakin, bere txian dazkan tresnakin, aldun ateatzeko. Eta gehien bat, zure guztokoa, ez da? Antzeko zerbait, ulertu da nik, ez da? Azkanien espadakizun nor zaran, ezin zu... Da, askotan igual nire klasiek gatsa hauek esaten diez, gentiek igual ez dakin nordan. Ja. Da, espadakizun nor zaran. Ostras, hor neharrak eta dana, ikusiko dituk ez da? Bai. Oso interesgarri da, ze kurso hasieran ikusten zu gentie, da gentik esaten zu nik ezin joten, hau. Nik ez to lortuko, zukusune. Behin, bueno. Ez que zuk ez zu inberrori, inberrezu zure ezkateizuna gorputak, ez da? Claro. Da, azkanen ikusten zu urtienak abukeran, ikusten zu zelako evoluzio kintzagon horre pertsoniek, da, horre pertsoni beran esentzidako. Mintzen do musikie, da ikusten zu pertsona bakoitza dantzan, dan atiz ezberdinek. Da, proiektu inkreibli da. Ze ona, asko gustatzen zaize filosofia. Bueno, ondo goaz honekin, Hoi, hauen batzu ja, behitu, lehendabizi behitu hemen ja markatu deu, aragi ja, azaletikan eman dio ikutu bat, eta hauen hemen, ja, botako ditugu baraturiak, gio botako du tipula, kuiare bai botako deu, eta zanei bare bai. Lehendabiziko barazkiak, oiei gorritu pixkat emango jo, eta gero gainuntzekoa ja ez ditugu gorrituko. Vale, tipulak ere bai barroa, eta kalabazak ere bai, uantxe botako ditut. Bueno, eta orduan guen esan dezure bai, prestatu ezula ja, taierra kapelak itekua hemen Euskal Herrian. Nun esan dezu zehazki? Berango. Berango ondakazu, bale? Eta dantzalekua pentsatzen nahi zeare bai? Oirakasle beste dantzalekutatik ibiliko zea, ozein da zure ideia? Bai, bueno, nino nahi mini gentigaz berba eitzen, bai, guztako leki da eskolaren bat okitzie, bai, klaro. Preste konbide eskolibe bai, hau metodologize eitzeko, ez da sozer erreza... Bai, egun batetik ibeste iriki, eta gero hanka sartu, eta zera pausuik ez dezu nahi eman. Itez ezunean ondoin, da hurra. Bota bai, azena joa bertara. Hemen ingo etena de bai ja, kuia botako deu bertara, eta ingo deuna da lehendabiziko reportaia ikustea jungo gea, bale? Perfecto. Jatetxe batea jungo gea, Donostin bertan dao, kabezon txiki sekaen leno, eta oain iriki du leku bat, kabezon haundi deitzen dana. Ikusiko zu ez leku eharra,
eta zer nolako jaki goxuak iteituen. Guazen bertara. Hemen utziko dago erregozten pixkat, eta gero jungo gainuntzeko gauza botatzen. Kaixo, ni Ani naiz, Donostian gaude eta gaur Kabezon Handia jatetxea aurkeztuko dizuet. Proiektua bi bazkideekin hasi zen, beste taberna batean, nun alde zarrean dago kokatuta. Eta hortikan hasi zitzaioen ideia sortzen behaien taberna edukitzea. Behaien lehenengo taberna izan zen 2022an, bere izena da Kabezon Txikia, eta nola tokietzen hain handia, bururatu zitzaioen beste jatetxe bat sortzia. Nun hain gauden Kabezon Handia. Izena etorri zen gure nagusia oso burugorra izaten da bere platera kondateratzeko eta beti ideiak aurrera eramateko. Orduan horretik da izena El Kabezon. Taberna dago kokatuta Hondartzaren parian, nun oso bista politak edukitzen ditu, lekua oso lasaia da. Bi parte dezkagu goian hoi da, barra eta dena, hor aldez ikusia gaina dekagu koktelero bat, nun aldez ikusi nola egiten dituen koktelak toi dena. 10 koktel ditugu, horietatikan gehiena eskatzen dituenak dira Guantanamera, Chido eta Basil. Adibidez, Guantanamera da Kubatik etorritako koktel bat, eta deka Rona, Lima eta kanpoko fruta bat bere izena dela guayaba. Eta gero behian, partau dekau, hemen de aldez ikusi nola egiten dituen behaien platerrak eta dena. Eta orain ezagutu dezue gure jatetxea eta ikusiko dezue nola egiten dugun gure plater bat. Orain zukaldan gaude Julirekin eta erokitsiko digu nola egiten den Sisi Filipino platerra. Platerra honek ditu txerri aragila, nun horretik ja prestatuta euki dugu. Eta orain bakarrikan falta zaigu aragila berotzea soja saltxarekin. Aragila ditu txerri gibela, txerri masaiak, belarriak, gainera beragatza eta pina gehitu diegu aragiai. Eta hori dena gozi eta gero zati txikietan mozten ditugu eta listo. Aragia berotuta daukagu eta orain arrautzari gorringoak kentzea falta zaigu. Hori daukagunean, hasiko ginean platerra enplatatzen. Gure janaria adibidez saiatu gea fusioak egitea kanpoko janariarekin eta hemengo elikagai lokalarekin. Adibidez, aragi hau hemengoa da eta errezeta Filipinatik etorritakoa. Gure nagusietako batek egiten ditu errezetak, nun saietzen da fusioak egiten eta gero adibidez probatu egiten ditu, ondo barima dago, kartan jartzen ditu. Eta bukatzeko, brote eta lore batzukin dekoratuko dugu platerra. Hemen geldituko naiz nire lankideekin eta platerra edo beste bat asmoa baldin bat duzute probatzeko, etorri Kabezon Handira. Eskerrik asko, agur! Aupa Angi, eta gora horko lantalde guztia, koktelerua, bestia, eharra geritua, leku eharra gainea hor grozen, hortxe parian, olatuak hortxe bertan, goxatu eta goxatu arazi eta jarraitu horrela. Gu hemen jarraituko dugu aldeun neurrean. Guriakin jarraitu behar dugu, hemen barazkik pixkat erregozi zaizkigu, esan dugu kolore gehiegi hartzia ez deula nahi, eta jarraituko ditut beste barazkik eta gainontzeko osagaiak botatzen. Hoi baino lehenu, azafra ja botako jotomen zuku ateatzeko, bale? Indarra ateatzeko hemen marmita honei. Bale, hau listo. Eta, bestaldin biharreten ari behitu, bi arrautza horiek egosten jarri behar ditut, ala bai, hemen txe, ni uste nahiko izango ala. Eta, hasiko zehazu Julen, barazki horiek txikitzen, pipirran antzako, eta honea botatzen dana pusketetan, bale? Bale. Hasi nahazu piperrakin. Bale. Atea txortena, atea, pepitak atea, organikoa bota, eta lauki txikitan dena, bale? Perfecto. Eta gero tipulinakin berdina, bale? Perfecto. Eta arrautzak egozteko, beti bezala, urotzakin jarri, eta irekiten asteanetikan, 8 minutuan, listo azkau. Bale.
horri biligea dantza munduan, gora eta bera, Julen, baino, honea etorri eiz gehien bat, bueno, gehien bat ez danagatik, baino, kapelak iteitukelako, zer nolako dotoriak, eta gainera personalizatuak, ez daude bi berdinak mundu guztian. Ez, Eta kontatu, nola izan zan, bueno, zuk beti esan dezu kapelak inda itezen nula dantza, eta hori gauza, bada, nire labanak inditen dez lana, baina naiz hasi labanak egiten. Nolatan hasi zinan zu derrepente kapelak egiten? ba, COVID ingurun esan zen. Vale. Nire lagun hobienak segun naitzen bizitzen, Badalonan. Bai. Bueno, garai gatza esan zen dantza munduen, maizuntzako gauze zaie esan zen COVID-e. Vale. Dantza mundue oso txarte ikusi zen, da... Eta zeo zein behar bizita aurrateatzeko, ez da? Bai, da lagunek esan dozten, joe, beti zauz txapelak erosten, beti erabiltzen zu txapela zantzan itxeko, zeitxik ezu zeitzen zeuk. Hostia, aur lotu zen. Hortak, irikizitzaizun hor. COVID pasa zanien justo, alizan duniko kalera urten, idei etorrazten burura barriro, desan duten, zeitxik ez. Da, bueno, Ibizara zun itzen kurso bat eitzen. Noa? Ibizara? Bai, ze bertan duen zan, bueno, orain ez da bizi bertan, bai, bertan egon zan mutilbet, hau biharraitzen dagoena. Bai, txapelak iten. Bai. Txapelak edo sombreruak, ez da? Vale. Bueno, eta prozesua nola egadez, nola azteaiz kapela bat iten? Ba, bueno, lehen elduen datxu kapelina, esaten ditxu den datxu niri. Kapelina, bai. Vale. Etxera elduen da, bueno, nire kasuen untxize gazitzen do bihar. Kapelina deitzen da? Kapelina. Euskeraz bezala, ez da sombrerina? Bueno, ni bermion sombreru dinot, oza, kapelina esan mutxatamen. Vale. Osa, lehen gaia etortzen zai gaurrena, ez da? Bai. Larrua izango dek, ez da? Bueno, hori ez, adibidez, ez da? Ez, hori da jute. Jute. Bai, haue, bueno, Sudamerikan da asko zen daue... Fibra mota bat, edo, vale. Bai, generalin ez dut uzeten, ez dut biharreitzen horregaz, untxize gazitzen du bihar. Untxillan larruak ingena, vale. Bai, bueno, kalitate oso hona dako, da... Urtie pasaen dizeniko, nino kontserba itzen dago beran propiedadiek, da, bueno, posik nago, negaz. Da, orduan, elduen datxu berau kapelinie, da, lehengo bidar, inbizune da, apresto izeneko atxinene, erropari bai emotezan datxun, ez da? Gogor lotuteko marinerak, edo... Zeze, larru... Ez da izerdan, ez atxinen almidon. Almidon, vale, bai. Ba, hori erabiltzen zan dan, orain, bueno, produkto kimiko bata, orain, txapelari moten datxona, orduan, pincel moduko zerbait egazen moten datxo kapeliniri aprestu, Bai. Da, hori itxibizu egun baten, ba, zigatuten, gogortuteko. Vale. Eta hori ja molde baten sartzen dezu ja forma eman da eta hola, edo... Ez dela itxibizu zikatuten, da hurrengoko gunien, ja emoten txasu berue, plantxigaz. Da, orduan bai hartu bizu, beran egurrezko moldie, zeure neurriko burudako moldie, da azten zara ba estireten. Alizateko itxi, ba, forma... Bai, neurri batean, da hor taia desberdina dazkazu, o... Bakotxa tai, bai. Molde bakotxak neurri betako, da... Zeure neurri zen bidaz, no? Bai. Txukun ibiltzeko, neurri gabalin badea, ba... A medida esateana, no? Bakotxai bere neurrira. Ahí está. Vale. Eta, adibidez, horraztezea, format matiozu, koloriak eta texturak eta hori danak, hori ja bere oialak beak ekartzeu, edo zuke mateizkio zure bai? Eskuz dana. Eskuz dana. Eskuz dana. Itzen egurrezko horma horretan formi emon, bai. Dako zu, hasierako formi ez da, borobil lotxinda. Bai. Ataten zu hortik, eta hortik aurrera ja, dator, bueno, da, ebaitzi ez okusun neurri zen txapeleko hau partie, dagoiko formie, zeukusun espezialitatien, gure basun fedora modokue, aldezan borobile... Vale, oza, bai, goiko formak eta testurak eta barroa sartu, atea, dana eskuz. Dana eskuz. Hornik bai, sare sozialetan da ikustea, hor jendiak hor nola vaporekin, da plantxakin, da historiekin. Eta gero adibidez, koloria, zer daka, larrua daka koloria, hori bai koloreztatzen dituzu? Nik etxaten moten kolorie. Vale, naturala. Genti dau, bai. Nik naturala erabiltzen dut, ez da gustaten, uste dute, untxize ja berezize dela. Ja. Da, beran kolore politxe dako, ez da gustaten bai, hori da. Generalin pintxeri. Bai, kolore estazia bezala, kokodrilo baten azala, ez? Naturak eman digun gauzeik onena, ezin dugu. Da, azkanien kolore estatuten basunen untxize... Esentzia galtzeu igual, ez da? Bai, niretzako bai. Vale. Ikutu den basun
zelan dagoena... Adibidez, danak kolore ontakoa dira? O batzuk dira ilunagoak, batzuk kolore guztietako zuz. Kolore guztietakoak daude. Vale. Ondo. Bueno, eta hor, pentsatzen dut, esaten dezun bezala, bakoitza tamaino pertsonalizatuta egiten dezula, nola kudeatzen dezu, nola harrapatzen diozu pertsona bakoitzai zer kapela mota nahi dun, nola nahi dun, nola diseinatu, igual bele lehendabiziko kapela data ez dakit nundikan hartu, ez da, nolakoa zehazki. Gente gehien antzako lehenengoko txapela esaten da, Bai, igual eukidu txapela bat, baina ez personalizatua, ez da? Junta laten dara eta erosin dula igual, ez da? Bai, ze orain badao apurtzuen modan hau mundue, txapelan mundue, apurtzuet imintze modan. Da, orain badauz, jente asko dau personalizeten dauzenak, bai, jentiek ez dako itxurie txapeleruteko. Orduen, jente gehien aurretuten dana interesaten txapel batek gaitxik, galdera batzutako, teseurentzako jakitzeko nondik eruen. Nola da prozesuare, nik jungo banitzan julen zure gana, txapela banei, ez dakit, nola aztegea? Lehelau, galdetutie argi badakon, zein dangu dauen kolorie. Gehienetan, nik jentirizaten txat, edo rekomendaten txat, espadakon txapelik kolore neutro bat elegiteko. Batxa, marroie, beige, zozer errezimitzeko, ez da? Lehenengoko txapela badan, gero igual asko gustauko zailo, baina ez duen beste erabiliko, eta ideia da erabiltzia, ez da? Ez da. Eta igual bai eskatzeizue onaet eskonta batentzako, edo onaet dantzatzeako, onaek egun espezial batentzako igual? Eskontzatarako bai eskatu hosti txapela gehitzeko. Da, bueno, urrengoko galderi esaten dana da purtsuet ja pertsonal hau, ez da? Ia klaru badako zer gu dauen esan txapelagaz. Zer guzu esan zure txapel bakarragaz, ez da? Da, jentik askotan ez daki zer erantzun. Igual jentiek ez dako argi zer gu dauen, o zer guztako lekidatxon, zer realdatxon geratu ondo. Da, hori, 185 bidar pasen dalez, galdera batzutako tez, niretzako inspirazio modure garrantzitsu detizenak. Adibidez, ze musik entzuten zu. O zine munduen ze pelikule guztean datxuz, artisteren bat badagoen guztean datxune, o zuretzako inspiragarriz dana. Galdera batzut dauz klabit izena, da sobre todo niretzako dantzari modure musikien... Jakiteko nondik antira, ez da? Bai, uste dut musiki garrantzitsu dela jakitzeko pertsona batek zelako estilu alda buenokin. Edo gitxienez, txapel berezi hori itxeko, zer aldutein neuk, zeure esentziz jokitzeko entzuten zu musikiaz. Bueno, haurtin duen apurtxu eta galdera gehitzen jakitzeko informaziotateko, dazkanin ba. Ni behitu, nire anaian eskontzan, nire anaia Martin eskondu zanean, anai guztiak kapelakin jugina. Bai? Bosta nahi geha, eta danak txapelakin, dana sombreroekin jugina. Bai? Ze? Polita, guzti zer? Baina, enian niri ezagutzen, aita ikendu nitxion bat, eta ankonitu gana horrea. Baina gila, nire askatan nahiak, babetu, geho, eta hile gutxioak hau gaina, eta kapela oso ondo junte zaigu, bai. Hala da. Eta eske gainea txapela batek jantzit eizu, ez da? Osa, nortasun bat emateizu, ez da? Osa, ez dakit. Berezia itezea, ez da? Niretzak bai, niretzak gauze berezi da, bai, bueno, hain berezi da, jenti egon dino ez da normal du. Ez da ikusten... Oso berezi bezala ikusten dela esatenek, ez da? Bai. Lar berezi da, jentik ez da... Nik uste dut ez dagoela ondino ondo ikusten. Ondino uste dut gauzela... Aztu injazku apurbet, zer dan txapelan kulturie, ez da... Jende batek ikustiko lako txapela batekin, da gauzet, cowboy bat, edo mago bat, edo ja zeo ezintek eraman kapela bat nahi gustatzen zeikelako ematikenen, no? Ez da gafa bat erutilez, edo beste artikulo bat erutilez, ez da. Purtsuet gatz ikusten da normal dutie. Eta gero, osagarriak, nola pentsatzen ditu? Gira adibizu nahi osagarri bat jarri jo detaile txiki bat, baina oso dotoria. Ari jarri jo katia larruakin. Nola kudeatzen dek hori? Osagarri, danetikan jartzen dek edo o limitatzea gauza batzuta? Bueno, bebai da purtsuet bezeruri kasu eitxe, ez da? Askotan ikusi dizu igual pertsona hori
atrebiko badan detalle berezi bete duten. Igual askotan gauze txikizek edo gauze minimalistek esan bidiez, ze askanien txapel hori bezero baten txako da, eta zukusune da bera gustora gotie, bai, nik dantari guzti den dut. Uste dute, oren gauzen momentuen txapelak barriro imintziez modan konzeptu oneri esker. Atxineko txapelak esango baleki diez, kolore bat, zintze bategaz, jentik ez dago erabilko. Claro, guengo ikutu berriak behar ditula uste dezu, ezta? Bai. Eta adibidez, zer tokatu zaizu jartzia? Zer jarri izan dezu txapela batien eskatu izuela? Hola, berezilena, o... Edo zuia badazkazu zure taierrian ja, ez dakit lumak, katiak, sokak, larruak, edo zema gauza dazkazuan erakusteko. Danetarik, mistuek, mistue pospolo, esan, ez da? Bai, pospoluak, bai. Por ejemplo... Baina mistuek nola ditu jok? Cerillas. Cerillas. Pospoluek, vale. Bai. Zesan de kondarrutarrez, o zesan de ekik? Mistue. Mistue, enun, sekula entzun. Ez? Ez. Bermiotarra nahi da. Parkatu jentiri. Baizea, ore bat. Igual beti ikasteko irrikitan. 16 urte ametik kanpo, 16 urte euskeraz berroin barik. Lasai, ni 1 urte kanpoan ibilitare bermeoa junda, zeo zer desberdin entzungo, ni jan euskeraz, lasai hona. Danatarik imitzen dut, Kartape bai. Vale. Disparo modoko zuluek bai. Vale. Gerotak itxi hau erreten dut txapelak. Gaur bai ikarriek bat erreta hor pixat, ez da? Bai, hori bai, ze, azkanin zentsuneokin zeu, erretie, bai, esan zuten alen, untzize erabilkeran ez dokure erre asko, ze azkanin uste dute un poco sacrilegio. Bai, aladek. Bai, danatarik eskatu hostie, jentik igual batzutan berba berezibietako, da Josibe bai eitzen dut. Josita horitorik, vale. Igual berba hori konkretuki ez, baina igual beran zentzune da konzerbait, ezta? Igual beran alabien izenak bihotza da bere bihotz mini, bizuz bat itzen dute, Josi. Ona. Bueno, eta hori dana, zuk kudeatzen dezuia eskatzeunakin, eta jutezate garatzen pixkanaka, zenbat irauteu prozesunek. Asko irauteu? Bueno, gauzat ingo dugu, lehen da bezikungo gela, demen lanak asko aurratuta, behitu hemen eltze prestatu deun, jopez, hau janda, mendia juteko ondartza, o zerulare bai, gungo ginen. Bueno, hau txiko demen gixatzen, lasai, ingo dutena tapatxua jarri, martxan dakau, arrautzake bai hemen, erdi lertuta, eta ingo deuna da bitartean, Artxabal baserria jungo ikusiko zuen bertan ze jatetxe, eta ze jango xuak iteituen, oazen bertara, babarrunakin itxoingo dugu gaurkoan, eta segituan gaude bueltan. Kaixo Joseba, ni Igoko Agiti naiz, ongi etorri usubilera Artzabal jatetxera. Bueno, Artzabal da kale baserri bat izan du da beti, bai, baina 2007-2008 inguru hortan usulgo dolak erosizun eta bilakatuzun beko solairua jatetxe batian eta goiko batia zagentzako espazioak, bai, pelukeria, masakrista, aktibideak egiteko zentua, eguneko zentua eta alako gauzak, bai. Orduan, egia izan oso zentratua gaude usubilen, kaskotikan 2 minutura gaude, eta, inguru honetan, belaze egunia dago, tirolina bat, parke infantilak, terraza polita, ondo dago. Gu hasi ginen hementxe, 2012an, justu krisi gara izan zen momentu horten, maieraldean, eta egia esan bizka kostaiz egun, arrenkatzia eta bueltat ematia, formatu honi, eta duzkotikan hementxe gaude, egunero, lan, aldan guztia. Guk egun irikitzu dugu, goizeko behatzetik gaueko 11 arte, sukaldi irikita dago jangelan horretegitan, baina bet pintxuak eskatzeko kera, momentu uro dago, eta, ez dugu izten azte egunean, 7 egunek irikita dago. Gure bezero mota batik da, jubilatuak zehaguzaren egoitza bat da, eta gero baitere eguneko menua langilekin, gero famili kutxori baitare umetxikikin, eta formatu neko askotan etortzen da, bai.
azken normala da, azken presioaneko kompetitiboa dira. Etxontan bazkaltzen zu 10-20 euro ingurutan, nahi duna 40 euro gastatu baita ere aukera daka. Baina gure formatu normala izaten da 10-20 euro ingurutan gastatzea, bai. Bueno, baina ez hautzea zu bai nahi eta bai hartzabali, osaka bain guazen sukaldea errezta goxoa prestatzea. Bueno, gaur prestatuko dituguna dira, hemen Tolosako bagagunan baritatea, bai? Tolosako bagagunan baritatea dauzkadan karakteristika dira, dala ale txikila, bai? Tolosaldean gehiago gustatzen da txiki-txikila eta hemen ezen txikila, pixka ondisagoa, bai? Da borobila, puntu txuriakin eta diala beltzak eta brillante koloria, bai? Baina biltzeitu baita ere beste bagagun baritate batzuk eguneko menuan da olako zerbait penintxulakoa dianak, hau dira pinta kolorea ditzen diotenak, hau bi koloretakoak, hauek kanela, eta hau ditzen dianak tolosana ditzen dienak, bai? Baina, bueno, ikuste dira oso ezberdina diala, oso magoia dira, zabalagoak, planogoa dira, beste goilo bada, baina baita ere neko egokiak. Bost baritateak kolorian egosita neko berdintxua dira, kanela adibidez asko zabaltzen da, azalpina daka, bagagun txurian antzeko zerbait izango litzateke, hauek gehatzen dira bi koloretan bezala, hauek bai beltza gehatzen dira, ze baguan neko beltza daukate, eta bagoi beltz puntuarekin, eta Tolosana oso goxo da baita ere, lokazak azala pixak gogoragoa daukate, bai. Eta, aguriak betikoak, azal oso pina daukate, eta, inberdiana oso zu txikin, suabe, eta denborakin. Tolosako bagagunak iteko momentuan, inberdeuna da, bezperatikan, edo gutxinez 6-8 ordun uretan auki, urotzetan jarri, eta gure barazki batzukin kasu honetan jarri ditugu tipula, porrua eta azena idua. Osuan jatzitu nik, gero xeetuko ditugu, baina nik egosi osoan ditut. Eta nahi batzu, tomate saltxa botatzea okazu eta tomate gordina jatzea okazu. Bi aukerak ondo daude. Gure jatetxean ditugu eguneko menua asteleentik ostiralea, langileentzako eta familia giroan da jateko, 14 euro ingurutan, eta gero asteburutan eta astegun gauetan baitere, eta eguneko menuen baitere karta txiki badakau, aurkibitzu hamburguesak, ogitatekoak, baina baita ere garaiko osagaiakin indako platerak, jagaiakin eta bai aregiekin, txalabak eta halako gauzak. Eta bagagunak iten juten bitartean, 2-3 ordun, bitartean jungo ea, aza prestatzen, aza ingo duena garaiko aza hartu, kendu osto berdiak eta txuriakin egosi puntu bat eman, baina gehatzea pixkat gogorra. Zegero ingo dugu erregosi azken momentuan, baratxui pixkatekin eta oliba olioakin. Bestalde egin behar ditugu odolkia egiten duena da simpleki urotzakin jarri eta irakiten azten da momentuan zua itzaldu. Utzi 5 minutun eta ateratzeko momentu, ja egosita dago. Txoixo aldiz jarri urotzakin, irakiten azten danean utzi 5 minutun irakiten susuabian eta listo, egina dago baitare. Bagagunak bi orduz egosten ondia, bere barazkiekin, barazkiak egina daude, atera ditugu barazkiak, eta turmis batekin, ingo dituguna da, irabiatu, porrua, tipula eta kasu honetan zena joakin, eta bere salda pixka bat, eta bagaguna letxo batzu, bai? Honekin ingo duna da, bagagun saltxo hori pixkat lodi izatea, bai? Pilantzeko izateko, bale? Eta honekin maitzeko izango ditzakeia. Bagagunan osagai guztik ontzi batien jarri, berotuta, labian pasata edo pixkat berotu, eta bagagunekin zerbitzatu eta listo. Hoxe gure bagaguna prestatzeko modua, gure sakamenduekin, aginako piperrekin, usulo bagagunekin, eta noski usulo zaharduekin baita ere. Bakizue, usubilen gaude, Atzabal jatetxean, eskerrik asko, egun arte, honekin. Ai, ama, Igor, eharra babarrunak, eta eharra sakramentuak, Me katxila, mar, oiegoi, gauza eharra. Mila esker, eta jarraitu zakor beste inbeste urte goxatzen, goxatu arazten, eta gora zuek, gora zukaldarik. Bueno, bezarka da handi bat, eta bazekietan nahi asigorrekin ikasi guala, eta eak igogatzen beha ireta zebai. Egongo gaitu, jauna, gurean jarraitu berde, hemen berdeuna da, alinitua, pipirrana hori goxatzeko, hemen ningo ekenaek julen, behitu, Behitu, nik zurituko jat bi hau segundu batian, horrela xe, behitu, iteziot, eskar zurituko, korte bat atzian, golpe bat erdian, eta zurituta zegat. Eta hemen ningo itenek, lau pusketetan ningo hi, eta hemen ningo zuna da guain, maha hori inberdezula. Batzu jakin, eta guantxe emango izkizun nik gorringuak, bale? Aurrean golpe batzuk eman, da gero frikzioa bihar du horrek, bale? Ondo txikitzeko. Bale, eta esan dakoa, nik emango izkizutena da, bi gorringuak eta zuringuak honea botako ditut, atunakin.
Vale. Eta, lagunak, ikusi nahet, hau nola di joan. Iarren diu hemen bai, Bitu zaze fundamentu dakan honek, Buru sartxiko modune. Buru esartzeko bainito bat hemen, lasai, jakusi bat ezela. Ai, ama, hau da fundamentua gana honek. Bueno, hemen di joa, hau illa inda dakau, bagoa sarrauta zuritu, eta jarraitzea. Bueno, zenbat jendei, ze jende berezi tokatu zaizu itia txapela adibidez? Abeslariz eri, adibidez. Bai? Abeslariz munduen normala da txapela erutie, da abeslarizek bai eskatu hostie. Adibidez, Latin Grammysek irabazi dagoen batek eskatu hosten, da orain 3. txapel bat inbitzat. Jose Luis Fernando Borjas, dago izena. Ona. Da oinazte bi edo 3 aste be bai, Henry Mendez, esetuen zuen. Hola, qué puntazo, no? Ona, no? Eta badago baten bat igual artisten bat esatezu, gustatuko ziteiten honei itia. O beste honek egunen baten oparitungo jo txapela bat, ez dakit. Hemen gorrengo guain. Segi guantxekatzen. Beitu, Espainia munduen leibari, ze badakitze asko guztien datxo, da ganera... Gatza potolua. Ganera ondo eruten dauz. Ondo esazten dau txapelak leibak. Da internazionala, Johnny Depp. Ona. Jo, Eta, esan dezu, guantxe dakazula, hemen Bizkaian kokatuta ja zure lantokia, ezta? Bertan jarri dezula zure taierra. Bai. Haundia bihar da taierra, o taiertxo bat montatu bihar dago denak kudeatzeko? Suerte honok injo, da, bihar gehiago injo telez, taier handiz hau belbizan dut. Bai, ez zu bihar asko, Honen maizin laugarren aldigaz... Bakarri zaude hor, o laguntzari edazkazu? Bakarri, neu bakarri nau. Bengoz bakarri zaude. Neu bakarri nau. Hemen inberdeuna da ja atuna bota. Vale, atuna. Hoi listo. Eta bagoaz hemen ja gaur egun hila badator. Ia, Johnny Deppek ikusten badago nau, no? Ea ikusteun, bai. Gino bat bialduko jo bendikan. Seguru, bez, bada familiko bateko ikusiko. Onda. Bueno. Eta, zuri txapela eskatu nahi dizunak adibidez, nola topatzen zaituz? Nola izaten dugu? Sare sozialetan, edo ja zuzenian taierrea azaldu bihar da, edo zer egin bihar da, zehazki? Taierretik pasatie gatxadaz, azkenien bezero guztizek izan kanpokutie, ez da orduan, gente guztizek Instagrametik topaten txu. Zer saltzen dezu, askoz gehiago kanpoan hemen baino? Bai, askoz gehiago. Espainian esango lekitxut, euneko hogeize saldu dut Espainian. Eta bestia, hemen di kanpo? Londres, Alemania, Japón, Bebai, Estatu Batuek. Ze ona. Bai, Espainia munduen uste dut ondino eskauzela... Eskauzo itxute... Txapela kulturekaz. Vale. Ona, a ber. Hola, segitzen bai, nik guztiak Euskal Herrin baten batek eskatu behar dikela gaurko saioa eta gero, Gaurko saioa eta gero. Hemen, behitu, Ja hori ligatu deu, eta hori ingo deuna da guain, ja bolkatu horrea, pipirranara. Normalian hau egiten dugu txikiago, dana pikatuta, baina oso ondo dago, Gaur, Julenen ikutu eramango gure pipirranak. Eta dana balekoa, ire flow ateak, ulertze alde, nik ez diat eskatuko nola moztu, ulertze aldek, Ez aldeko hola. Ulertu jat pixkat ire dantza erakusteko modua. Ingo deuna da, hau guain, dena honea bota. Vale, hau hemen. Baitu, honekin alinatuko dugu hau dena. Zeu zaila botatzen batzui gordinak gola, Earra. Ez dantza pixkat ingo aldeak hemen saioa bukatzeko, ze? Gure basun jantzan neuga zein, nik koreografi barik, Vale. Osa, indiak nahi dantza egitea pasatzen nahi, Julen pasatzen nahi. Baina, jarriko nahi. Paso horrez bat. Ikzukaldatuek nahi dantza egiteako tokatzen zaiteko. Paso horrez bat, ikusteko diferentzize, zer eta zelanen artien. Vale, bikain. Bai, bizio kengu. Bikiak, a ber, bota, nola inberdit. Aldaken dua, edo berrorne gazte? Gerriko gabe hobeto? Ba, ez da. Vale. Bai, esan, bestela flow guztia ez dia bateako. Ondo aiaiz. Vale, hau hemen utziko ju. Txukun. Paso txiki bateak utziko diak orduan? Estilo bat hau, ez dana oso ezegune, ze pentsaleke musiki bakarritala, bai, soul musikak, beran estilu dako. Da, soul estiluen, generalien, zozer da barrotita dorrena, da, pasuek esan diez, askotan
askoz organiko hauek, edo zentzungeiz edako jenak musikaz, ez da? Adibidez, da, pasu emon, Bai, buelta emon, garrizeri, da bueltan etorrei. holaen, gerrilei vuelta eman. Eso es. Pam, Vale, errezago. Bai, pixkat, mez. Errezago. Eskerrat espuma. bai, Hau. Jarraitu berton. Vale. Ahí está. Doren gauzi da. Sentiti, Musik entzuten basu. Apurtxuet barrotik sartzen ona. txak. Hola, ba, hola gurte gaitu lagunak. Hemen gelitze lagudan zaiten, gorputzak eskate egunakin. Ahí está. Eta, Ahí está. txuk. Txapelagaz, Zapela gabe, nitxak inoa. Agur lagunak hemen gelitze gara.